Añanako gatzarana, Europako kultur paisaiarik ikusgarrienetako bat da. Baita hobekien zaindu dutenetako bat ere dudarik ez. Dagokion arkitektura bakanagatik eta 1200 urtetik gorako bere historiagatik, harmonia ezin biribilagoa sortzen du inguruko paisaiarekin, kulturarekin eta gatz ustiapenarekin. Gatzaranak azkenean ez du UNESCOko mundu ondare izendapena jaso, naiz eta ziur aski berriro saiatuko diren. Sartuko alda hurrengoan zerrenda privilegiatu eta berezi horren barruan. Bien bitartean gauza bat da ziurra, Añanako Gatzaraneko fundazioak lanean jarraituko duela, bertako paisaia paregabeak bizirik iraundezan. Mende luzez gailurrean egon eta gero, Gatzaga pixkanaka bertan behera geratuz joan zen. Zorionez, 90ko hamarkadan berreskuratzearen alde egindako aleginek emaitza ona eman dute. Eta gaur egun, gatza erauzteko erabiltzen diren 2000 gatzlarre baino gehiago lanean dabiltza. Une hauetan, gatzaranean benetako goraldi garai baten lekuko gara, ia parterik gehiena berreskuratzea lortu baita. Une honetan, 2000 gatzlarreak martxan daude, eta plan nagusiaren helburuak ari dira betetzen, hau da, haraneko paisaia, kultura eta izadia berreskuratzea eta dagokien balioa ematea. Bestalde, plan honetan daukagun beste helburu handi bat haraneko gatz ekoizpena berreskuratzea eta ekoizpen horri eustea da. Gure asmoa ez da gatz handizka ekoiztea, kalitateko gatza ekoiztea baizik. Beraz, gure gatza mundu osoan saltzea lortuzkero, proiektuak bere helburu nagusiak beteko lituzke. Gure gatzaranaren aldeko hirugarren helburua bisitariei berau ezagutzera ematea da. Horretarako, tailerrak eta dastak antolatzea pentsatu dugu. Era horretan, bere balioak zabaltzen lagunduko digute eta eurak ere harro sentituko dira haran honetaz. Harana gaur eta bihar ziurtatzen lagunduko digute, eta hori garrantzi handikoa da zeren benetan balio paregabeak ditu. Haranaren patua gidatzen duen fundazioak, eta Añanako jendeek, jo eta ke jarraitzen dute lanean amore eman gabe, Gatzagaren egunen bateko loraldia amets. Aurreneko momentutik oso baikorra ginen zeren futbolean esaten den bezala, inor espaita futbol zelaira ateratzen partida galduko duela pentsatuz. Dena den, bagenekien oso zaila izango zela gurea bezalako leku bat lehen deialdian bertan onartua izatea, Gatzaranaren ezaugarriak oso bereziak baitira. Honek ezkaituk hemenik gabe utzi inolaz ere. Lanean segitzen dugu batez ere kontuan harturik, nazioarteko irizpenak ez ditugula ezinbestekotzat jotzen berreskuratze proiektuan. Paisai hau bizirik iraunaraztea da gure goi helburua, berez guztiz berezia, bakana eta munduan paregabea delako. Helburu hori lortzen ari gara, eta horrez gain, kalitate handiko gatza ekoizten ere hasi gara, eta kanpotarrei hau guztia zabaldu diegu, eurek ere esperientzia zoragarri honetaz goza dezaten. Robertoren iritziz gauzak era harmoniatsu batez berreskuratzeak esan nahi du, irizpide zientifikoak nahita ez aplikatu behar direla. Haranaren funtsa une oro aintzat harturik, eta 1000 urtetik gorako bere historia luzean izan dituen aldaketa bakanak kontuan harturik. Harana berreskuratzeko orduan, irizpide zorrotz, tekniko eta zientifikoak dauzkagula hartu behar da kontuan, 2000 eta 2004 urteen artean egindako ikerketa eta azterlanetan oinarriturik, plan gidatzailea urte horietan prestatu baitzen. Irizpide horiei jarraitzen diegu eta une honetan 2000 gatz larre dauzkagu berreskuratuta. Dena den, gure asmoa ez da gehiago irekitzen jarraitzea, merkatuak esango baitigu larre gehiago martxan jarri behar ditugun ala ez, merkatuko premien arabera. Gaur egun, gatzaranak ezin zezakeen osasun hoberik izan, eta egunero ona etortzen diren turista eta bisitariek gure proiektuan parte hartzeko aukera daukatela ikusten dute. Bisitaldiak oso lagungarriak dira, harana, herria eta eskualdea bizi berritzeko. Baina gainera, Gatzagen kultura eta gure historia zabaltzen ere laguntzen dute. Noski, kalitate handiko gatza hainbat eratara merkaturatzeak garrantzi handia hartu du, enplegua sortzen du eta. Gatzarana suspertze ekonomikoaren bultzatzaile da. Jarduerak eta enplegua sortzen laguntzen digu.
Une hauetan, jarduera nagusia gatza ekoizteari loturik dago eta jakina, baita turismoari ere. Zuzenean, 30 enplegu sortu ditu, eta ekintzaile gazte ugari hasi dira ikusten aukera eder bat turismo eta kultur mugimendu honen inguruan, gatzarana horixe data. Beraz, ostalaritza, ostatu negozio bat martxan jartzeko aukera hortxe dago. 2013 urtean, 50.000 bisitari izan baiken dituen. Hortaz, gatzarana turismo eta kultura aldetik oso erakargarria dela garbi dago. Nazioarteko lehen mailako jomuga turistiko bilakatu da, Arabarako zein Euskadirako. Arana hobekien ezagutzen dutenak gatzgile zaharrak dira. Kasu gehienetan, jarduera bertan bera utzi zuten aranaren gainbera gertatu zen garaian. Arana nola berreskuratzen ari den oso harro eta oso pozik daude. Bisitariek aranaren perimetroan sartu irten bat egiten dute, edo bisitaldi bat egiten dute, eta euren begiez ikus dezakete, gatzaranak berriz ere hartu duela 60ko hamarkadan zeukan itxura berbera, eurek ezagutu zutena alegia, ustiategi guztiak jotake ari zirenean. Aran honetaz harro sentitu beharko genuke, bere garaian desagertzeko arrisku handian egon baitzen. Gaur egun berriz, bizi-bizirik dago, natura eta kultura eta gatza eta turismoa. Dentena ari da garatze bidean, eta guzti-guztia da laguntza handikoa, Arabako eta Euskal Herriko ondare hau, altxorrau, aurrera ateratzeko. Kalitateko gatza, paisaia paregabe bat, turismoa, kultura eta ondarearen kontserbazioa bat datoz leku honetan. Añanako udalerria eta eskualde osoa bultzatuko dituen lekua hementxe dagoelako, Gatzaranean.